Xako irakaslea naiz, dazkaten ikasle gehiengoak emakumezkoa dira. Aldaketa dago eta baita ere tradizioa, tradizioa zikintzea, zikindu behar dela tradizioa eta beste ikuspegetik ikusi baita. Hora jakin zenuen tipoa nortzen? Fabi Astondoa zen, bai. Aizkolari arraistatxua oso. Eta zenbat sekretutxo gordetzen dituen bideoklipak berak letraz gainera guri etzegu ezer eskapatzen eta beste baterako galdera mai gainean berriz ere. Txitxarroko metxeroak bazuen esanai berezia? Enborretan dago bizitza. Servilleta bat lau korapio. Servilleta bat lau korapio. Servilleta bat lau korapio. Ez berdin ez pitirik itxan dut gainean. Hernaniko Oihalume Aretoko irudiak zenituzten horiek joan den asteburu honetan Zetaken kontzertu ikusten duzu arrakasta sentimenduz dena ematen Zetakekoak eta bertan bildutakoak zalantzarik gabe. Baina aitzaki honekin aizue bagoaz badakizue aniztasuna hizkuntza estatu plurinazionala tira. Atorra, iso. Zetakek bersio berri batean parte hartu duela eta aizue Valentzia aldera garamatzatela gainera. Entre les meues pors cuideu unes esperances sola a l'habitació. Escric per no oblidar-les i torne a ser aquella que es va cosir dos ales per volar i escapar de ma casa en flames. Porta uns auriculars com si foren salvavides i aprenem les cançons. Aprenc a sobreviure i quan et trobe al parc entre silencis llargs xiulen melodies, tornem a somriure. I cantem les cançons de les nostres vides. Tanquem els ulls i volem sobre encendents i lluïna. Eta lagin txiki honekin pixkanaka bagoaz, Xabi Sarriaren azken lan honetan parte hartu duelako Zetakek beste hainbat artistarekin batera, eta aizue badakizue, doinu hauek beti badutela, mezu bat eta barnek hori konpartitzea, garai bereziak dira hauek zalantzari gabe, pandemia osteko gazteriare bada, hori ez dugu ahaztuko, eta bide honetan, sentimendu horiek konpartitze aldera, ikusten duzu gainera, euskeraz, valentzieraz, katalanez zenbat eta zenbat abesti ditugun azken garaiotan, eta horire noski poztekoa badela. Bagoaz, pixkanaka, baina bihar itzultzeko asmo betarekin, badakizu hemen izango duzula egunero, kolpez kolpe antenatikat, informazioa, gertukoa, baina fidagarria, ukitu azidoarekin, badakizu, guri ederki asko gustatzen zaigun bezalaxe, mila esker hor bestalan izateagatik, gau pasamos en bat. Els cors com bengales cantan com animals, els himnes de l'adolescència ens besem en ells estan que crema València i volem amb emoció del nostre primer concert com papallones de foc que il·luminen l'univers amb la fúria i el desig rebenten per dins em torni a sentir misteriosament feliç.
300.000 pertsonak erabiltzen dute metroa egunero. Bizkaibusen 328 autobusek konektatzen dute Bizkaia egunero. Gaur lanean ari gara, etorkizunean hobeto mugi zaitezen. Getxo eta Bilbo itsasadarretik lotzeko bulebarrarekin eta Zornotza eta Durango arteko bidegorriarekin. Itsasadarraren azpiko tunelarekin, metroaren luzapenarekin. Bizkaiko Foru Aldundia. EAJak eta EH Bilduko 27 eserleku eskuratu dituzte Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeetan, baina alderdi jeltzalea izan da bozkatuena 29.000 botoko eta 2,64 puntuko aldearekin. Koalizio Subiranistak beraldetik emaitza historikoak lortu ditu lehen aldiz 300.000 botoen langa gaindituta. Hauteskunde gauak beste hainbat titular utzi ditu. PSek eta PPek ere gora egin dute, Ezker Konfederalak desagertzeko zorian izan da, Sumarrek baino ez baitu lortu ordezkari bat eta Voxek aurre ikuspek guztien aurka eutsi egin dio egungo legebiltzarkideari. Horrenbestez, EAJak eta PSek egungo koalizio gobernuari eutsi ahalko liokete gehiengo osoarekin eta horrek Imanol Pradales jeltzalea bihurtuko luke lehendakari. Preso bat gutxiago dago astelehen honetan, Josu Ordóñez Fernández Donostiarrak espetxe zigor osoa agortu duelako. Guztira 22 urte eta 3 hilabete eman ditu preso 2 estatuetako kartzela ezberdinetan. Koldo García Cabalos ministro ohiaren aholkulari izandakoak eta pandemia garaia maskaren salerosketan ustez izandako kontratu irregularren auziari izena ematen dionak, ez deklaratzeko duen eskubidea baliatu du gaur Senatuan auzia ikertzeko sortutako batzordean egin duen agerraldian. Senatariek egin dizkioten galderei ez erantzutea erabaki du eta kontzientzia lasai duela azpimarratu du. Halaber, goi ganberan azalpenak emateko prest agertu da, galderak sumarioari lotutakoak baldin badira, behin informazioa kontrastatzeko tresnak dituenean eta epailearen aurrean deklaratzen duenean. Goizeko 7:12 inguru zirela gertatu da ezbeharra PA30 errepideko 11. kilometroan Arretik gertu Eskabarten Nafarroan. Foruzaingoak azaldu duenez, kamioia kontrako lerrora sartu da eta han aurkako norabidean zigoan auto bat jo du. Ondorioz, kamioia errepidetik atera eta irauli egin da. Tokian bertan hilda kamioi gidaria. Urtetik urtera handitu eginda munduko gastu militarra eta iaz gorantz segitzeaz gain, azken 15 urteetako hazkunderik handiena izan zuen Estokolmoko Bakearen Ikerketako Nazioarteko Institutuak gaur argitaratutako txostenaren arabera joan den urtean 6,8 handitu zen gastu hori. Horiek ala txostenak emandako datuen inguruan ohartarazi du gaur Estokolmoko Bakearen Ikerketako Nazioarteko Institutuko ikertzaile Nantianek. Haren arabera, gastu militarrean izan den igoera munduko bakearen eta segurtasunaren gainbeheraren ondorio zuzena da. Gabon deizuela guztio, EAJ eta EH Bildu nagusi dira herriz-herriko datuetan. Eusko Legebiltzarrerako hauteskunde kanpaina EAJaren eta EH Bilduren arteko norgehiagoka gisa aurkeztu zen hasiera-hasieratik eta hori nabaria izan da emaitzetan ere, bi horietako bat da lehen indarra herri ia guztietan. Eskerrik asko, euskal gizarteak niri gaurkoan eman dit oparirik eta onena. Mila esker, benetan, mila esker. Andonik esaten zuen bezala, euskal gizartea euskari plurala da eta bihartik aurrera denontzako egin beharko dugu gobernu berria.
itzelezko emaitzak atera ditugu. Itzela da izan dugun hazkundea. Inork gutxik imaginatuko luke orain dela 4 urte gaur hemen egongo ginatekenik. Ia 1000 bozka egin du gora ezkerreko soberanismoa. Nik kasu honetan aldatu egin dut. Nire kasuan nik azkenean pentsatutu da negoan ja aldaketa bat egitea, azkenean uste dut Bilbon eta Euskal Herria azkenean aldaketa bat izan behar duela eta horrezagatik aldatu egin dut. Ez dut aldatu. Betiko eman diet. Bai, argi neukan. Inoiz baino argiago. Ni betiko hori eman dutzat, ez dut askori jarraitu, baina argi neukan ja aspaldidik eta orduan, banekien zer egin da zer askorik gehiago ez dut egin. Ni boskatu dut beti bezala. Nik bai, beti bezala. Ez nik betianik boskatu duan berdina boskatu dut, eta horregaz aurrera. Nik be ohiko indar politiko bati. Bai, azkenean nik uste dut ondo agizela, baina nik uste dut hobeago egon gizakela, orduan nik eusorezatik egin dut aldaketa. Nik uste gaudela momentu baten, non transizio momentu baten gauzen, da, nire ustez hau epe luzera igual ikusiko dugu zelan oin dauzen hautagaiak, eukiko dagoen rekorrido gehiago, ikuste dut honen izango dela. Oin gauze, nik uste dut transizio epe baten gauzela horren inguruan. Bai, nik uste dut baietz. Nik uste dut hauteskundete honetan igual aldaketa egongo litzaketela, orduan uste dut nire ustez hobeago izango dela. Gobernantzan ez dut uste, baina aldaketa bat ekarriko du gizarte mailan. Gauzak ikusiko dira beste modu batera. Nire ustez horretarako dira. Aritmetikoki zaila da gauzi aldatzea, baina, nik uste dute nonos aldatuko dara, ez dakit aurten izangoan beste urte batzutan, baina, aldatu beharko litzatek, ez? Bestela zertarako boskatzen dugu, ez? Bai. Nik uste dut baietz, bai. Hori dino, ez? Igual orain Bilduk aterako dabela eskainoren bat gehiago, ez dakit zer, hor txegabezia agartzen pasetan, ez dakit. Hori ja, adibino oraindik ez gara. Espero dugu baietz, aldaketaren bat egotia, baina azkerien gatsa dabe bai. Hemen urte askotan bardinak egon dire poterean eta hori gatza izango da aldatzea, baina arinduko gara. Bai, azkenean botoa beti egin behar da. Azkenean gure eskubidea da eta beti egin behar dugu. Orduan gero ja nahi duzu moduan bota dezakezu, baina nik uste dut botatzea beti derrigorrezkoa dela. Ni botoaren ematearen aldekoa naiz, baina nik ulertzen dut baita egotea jendia, botorik ez ematea, ez? Hori be eskubide bat da, da botoa ez ematea be, aukera bat da. Da orduen nik egiten dutena, motoa ematea da, baina ulertzen dut jendia be ez ematea botorik. Bai. Guk beti 18 urte egin genuenetik, beti aurrera beti boskatzen joan gara, eta hori, gure beharra da azkenien. Nik uste dut botorik ez emateko eskubide osoa dagoela, baina nire iritziz eman egin behar da. Konpromiso bat hartu behar duzu zure gizartean eta zure jendearekin. Koalizio abertzaleak emaitza historikoak izan ditu. 6 ordezkari eta ia 100.000 boto irabazi ditu. EH Bilduk 27 eserleku izanen ditu eta lehen indarra izan da Araba eta Gipuzkoan. EAJak eserlekuka berdindu du EH Bildurekin, naiz eta botoka irabazi. PSEren 12 eserlekoi esker, gehiengo absolutu berria lortu ahal izango du EAJak. Zatiketak Ezker Konfederala zigortzen du 6 eserleku izatetik bat izatera pasadena, sumarrena.
PPk 7 eta Voxek 1. Ez zen sorpresarik izan, inkesta gehienek aurreratu zuten bezala, EAJak eta EH Bilduk lehia parekatua izan zuten Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeak irabazteko. Bi alderdiek 27 eserleku lortu zituzten arren, Imanol Pradales burudutenek alderdi subiranistak baino 30.000 boto gehiago lortu zituzten. Hala ere, sendotuta atera da EH Bildu hauteskundetatik, oso indartuta. Emaitza historikoak izan ditu. Inoizko boto kopururik handiena jaso du koalizio abertzaleak. 351.735 herritarrek eman diote botoa. Eta horrela jarraituko dugu, apaltasun guztiarekin, lanean, gogoratuz gure xedea Euskal Herria dela. Elkarrekin Podemosek porrot handia jaso du, 6 ordezkari galdu baititu. Ohitura den bezala, EAJak Bizkaian lortu du berriro babesik handiena. 11 eserleko lortu baitu eta botoen ia 40% eskuratu baititu. EH Bilduk Gipuzkoan duen nagusitasuna sendotzeaz gain, lurralde honetan 11 eserleku lortu dituela, lehen aldiz gailendu da Araban, 8 eserlekurekin, EAJak baino bat gehiago. Eusko Legebiltzarrean presentzia nabarmen hobetu duen beste alderdia PSE da, 12 eserlekuraino igo baita. Orain zituenak baino 2 gehiago dira. Lekua irabazten duen 3. alderdia PP da, eserleku bat gora egin baitu 7 eserlekuraino. Bestalde estreinaldi mingotsa du eserleku bakarrarekin Voxek mantentzen duen bera, parlamentuan jarraituko duena. Ziklo politikoa aldatzeko gogoa adierazi zuten Gipuzkoarrek atzo, baina batez ere aldaketa hori EH Bilduren eskutik nahi dutela berretsi zuten. Koalizio abertzalea lehen indarra da lurralde honetan eta 130.000 botoko langa gainditu du. Hautesleen 40,8 hautatu zuen Nerea Kortajarena buru duen zerrenda. 135.000 boto baino gehiago eta 11 eserleku lortu ditu EH Bildu Gipuzkoan, eta Gipuzkoako lehen indarra izatera heldu da aurrenekoz, 2020an baino 2 eserleku gehiagorekin, EAJaren aurretik. Izan ere subiranistek baino 2 eserleku gutxiago eskuratu dituzte jeltzalek 30.000 boto gutxiagoren aldearekin. PSek beste eserleku bat eskuratu du hauteskunde hauetan, 4 guztira, eta PPk 25. ordezkaria lortu du. Datu hauek ikusita alderdi abertzalek Gipuzkoan jokoan dauden 25 eserlekuetatik 20 eskuratu dituzte. EH Bildu izan da irabazle nagusia, botuen 40% gainditza lortu du. Babesen 30,2tik 40,3 pasatzaren azkundeak 2020an baino 2 eserleku gehiago ekarri dizkio, eta ostiralean 12 izan daitezke PSrekin lehian egon den azken eserlekua kontuan hartuta. Gipuzkoa herriz herri begiratzen badugu Bilduk lur gehiago irabazi du. Ezker Abertzaleak 81 herritan irabazi du, 2020an baino 13 gehiago. Beste 7etan EAJak irabazi du.
Kolore berdea da nagusi Gipuzkoan PSren gorriarentzat tarterik ireki gabe eta are gutxiago PPren urdinarentzat edo ezkerreko Sumar eta Elkarrekin Podemosen fuksiarentzat eta morearentzat. Finean hauteskunde hauek EH Bilduren nagusitasuna berretsi dute Gipuzkoan, lehen indar gisa finkatua Gipuzkoako herri nagusietan, bi populatuenen ondoren. Errenterian Eibarren edota Zarautzen esaterako. Duela 4 urteko emaitzarekiko aldaketa guztiak norabide berean joan dira, EAJ-tik EH Bildura. Hori Gipuzkoako 13 herrietan gertatu da. Aipatutako Eibar eta Zarautzez gain EAJ-ko plaza historikoek, Aia, Urnieta eta Azkoitia kasu EH Bilduren alde bozkatu dute. Gauza bera gertatu da Deban, Eskoriatzan, Idiazabalen, Ormaiztegin, Urretxun eta Zumarragan. Baina hiriburuak Donostiak EAJaren gehiengoarekin jarraitzen du, baita Irunek, Hondarribiak, Beasainek, Elgoibarrek, Albizturrek eta Olaberriak ere. Dena den 2020tik hona jeltzaleak izan dira boto portzentaia hobetu ez duten bakarrak, parte hartzeak gora egin badu ere. Gauzak honela Gipuzkoako azken eserlekua datorren ostiralean berretxe edo eskuz aldatuko da posta bidezko botoa kontatu ostean. Zenbat eta mendebalderago orduan eta argiagoa da EAJaren garaipena. Historikoki boto biltegi oparoa izan da Bizkaia EAJarentzat eta oraingoan ere eutsi egin dio bere nagusitasun historikoari. EAJak lehen postuari eusten dio Bizkaian Gasteizko parlamenturako hauteskunde hauetan 222.082 botorekin. Jeltzaleek emaitzak hobetu dituzte duela 4 urtekoarekin, alderatuta 21.753 laguntzarekin. Baina grafik eta datu bilketa guztien arabera EH Bildurentzat emaitza historikoa izan da. Imanol Pradales izan da Bizkaiko zerrendarik bozkatuena, naiz eta ezker independentistak urrutitik moztu duen 48.163 babes eta beste 2 eserleku lortu baititu ganbera autonomikoan. Jeltzaleek lidergotza mantentzen dute, baina egia esan 2016ko hauteskundetan boto gehiago lortu zituzten. EH Bildutik Peio Otxandianok adierazi du oso pozik daudela lortutako gorakada historikoarekin, hain zuzen gorakada nabarmena izan baita aurreko 3 hauteskunde deialdetan lortutako babesarekin alderatuz. 2020an 112.619 pertsonak beren eskaintzan konfiantza izatea lortu zuen. 2016 urtean 89.610 pertsona izan ziren eta 2012 urtean 128.654. Aurten berriz 160.782 pertsona izan dira EH Bilduri beren botoa eman diotenak Bizkaian. PSEk 3. postuari eusten dio indar politiko bezala Bizkaian eta beste ordezkari bat gehitu du legebiltzarrera. PPek hobetu egin du duela 4 urteko emaitzarekin alderatuz, baina lehen zituen 2 parlamentariekin gelditu da. Ezker konfederalarentzat izan da eguneko kolpe handiena. Sumar 5. indar politiko bezala gelditu da 19.010 botorekin Gasteizko parlamentutik kanpo eta ordezkaritzarik gabe legebiltzarrean. Emaitza berdina izan da Elkarrekin Podemosena, 12.651 boto baino ez baititu lortu, duela 4 urte lortu zituzten 40.353 botoen aurrean. Orain indar politikoen arteko balizko paktu eta negoziazioi pasa diote lekukoa apirilaren 21ko hauteskunde. EH Bilduk lehen aldiz irabazi ditu bozak Araban, boto guztiak zenbatuta koalizio sobiranista lehen indarra da, ala botoetan nola eserlekuetan. Euskal Herria Bildu garaile atera da Araban Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeetan. Ezker soberanistak lurralde honetan parlamenturako bozketak irabazten dituen lehenengo aldia izan da. 6 alderdiren artean banatu dira Arabak Legebiltzarrera bidaliko dituen 25 eserlekuak. Aurreikusi bezala hauteskunde lehiatuak izan dira. Lehenengo eta bigarren indarren artean 4.000 botoen aldea egon da eta 500 bozka inguru 3. eta 4. artean. Parte hartzeari dagokionez, 61%koa izan da. 2020ko hauteskundeetan egondakoa, baino 11 puntu gehiago. Euskal Herria Bilduk 8 eserleku eskuratu ditu, 2020an baino 2 ordezkari gehiago lortuz. Osotara, Arabako 27 udalerritan atera da garaile. Gasteizen adibidez, alderdirik bozkatuena izan da, 2023ko udal hauteskundeetan gertatu zen moduan. Sekulako igoerak egon direla ikusi ditugu, Arabar Rioxan, Mendialdean, Lautadan, Gorbei aldean, leku guztietan. Beraz,
Bueno, esan genuen, ez da? Araba erabakigarria izango zela, eta Araba erabakigarria izan da. Araba bere papera egin du. Eserleku bat galdu du EAJak Araban eta 8 ordezkari izango ditu legebiltzarrean. Alderdia Arabako bigarren indarra izatera pasa da, ia 51.000 boto eskuratu eta gero. Lurraldearen 26 udalerritan atera da Garaile, osotara bozken 27% lortuz. Arabako alderdi sozialistak bere aldetik 3. postua mantendu du, 2020an eskuratutako 4 eserlekuak berretxiz. Botoetan gora egin du azkeneko Eusko Legebiltzarrerako hauteskundetatik. Hori bai, pasaden urteko maiatzeko udal hauteskundetan Gasteizen bigarren indarra izatea lortu bazuen ere, oraingoan 3. postura erori da Arabako hiriburuan. 2020ko emaitzekin alderatuta lurraldean gogorakada nabarmena izan duena Alderdi Popularra izan da. Orduan baino 10.000 bozka gehiago jaso ditu eta 3 ordezkari izatetik 4 izatera pasa da. Guardian zerrenarik bozkatuena izan da. Araba, Bizkaia zein Gipuzkoan Euskal Herria Bilduk edo EAJak irabazi ez duten udalerri bakarra izan da. Me quiero referir a Araba para decir que el crecimiento en Araba ha sido espectacular. Hemos pasado de 14.000 votos a 24.000 votos. Esa es la evolución que hemos tenido en votos en el territorio de Álava. Azkeneko legegintzaldian izandako eserlekoa berrestea lortu du Vox alderdi ultraeskuindarrak. Araban 2020an baino 1000 boto inguru gehiago jaso eta gero. Eta Sumar mugimenduaren zerrendaburu arabarrarentzat izan da lurraldean banatu den azkeneko eserlekoa. Euskadiko Partidu Komunistaren idazkari nagusiak, Jon Hernandezek, legebiltzarrean jarraituko du. Hau izango da mugimenduak parlamentuan izango duen ordezkari bakarra. Araban ordezkaririk lortu ez duena, beste aldetik, Elkarrekin Podemos izan da. 2020an irabazitako 2 eserlekuak ezin izan dituelarik mantendu. Alderdi politikoek gaur ekin diote Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeek utzitako emaitzak xe aztertzeari, baina sakontasunean sartu horretik ere hasiak dira balorazio orokorrak egiten. Entzun Arnaldo Otegi Bilduren koordinatzaile nagusiaren hitzak. Pozik, irribarretsu eta lasai dago Bildu Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeen emaitzekin. Hala adierazi du Arnaldo Otegi koordinatzaile nagusiak. 100.000 boto eta 6 eserleku gehiago lortuta, Bilduren mahai politikoa bildu da eta aldaketa heldu dela esan du Otegik. Aldaketa hemen dago. Eta hori da lehenik eta behin esan behar duguna. Gure ustez, aspaldi esaten ari gara, badela estrukturala den tendentzia bat, ez 3 probintzietan, Euskal Herri osoan, eta tendentzia hori konsolidatu baino biderkatu eginda atzoko emaitzekin. Osatzear dagoen legebiltzar berriaren argazkia egin du Bilduren koordinatzaile nagusiak. Parlamentu horretan, 75-etik 55 uste dugu Euskal Herria nazio badela eta erabakitze eskubidea duela. 55. Eta beraz, parlamentu hori abertzalea da erabatekoa, soberanista da erabatekoa. Urrengo Eusko Jaurlaritzan herriaren nahia islatuta egotea nahi du eta bere ustez jendeak gobernantza eredua aldadadin nahi du. Euskal Herria Bildu ziurtatu dezake jaso dituen bozka guzti horiek erabiliko dituela 3 probintzietan, politika abertzaleagoak, soberanistagoak eta ezkerregoak egiten. Herritarrek politika abertzaleagoak, subiranistagoak eta ezkertiarragoak nahi dituztela esan du eta gobernantza eredu berri bati ateak ireki behar zaizkiola. PNVk ulertu beharko luke badagola ezkerrera gehiengo bat uste duena beraiek planteatzen dituzten politika ekonomiko eta sozialak baino ezkerrerago jun behar dela, eta PSek ulertu beharko luke behingoan, parlamentu horretan, eguneko 70% abertzalea dela eta soberanista dela. Eta hori da errespetatzea jendea bozkatzen dura. Eta uste dut horrek ahalbideratu dezakela amankomunean eraiki daiteken espazio kolaboratibo bat. Bilduk oraindik ez du jaso EAJaren dei formalik, baina Otegik esan duenez, Peio Otxandianok eta Otegik berak hitz egin dute Imanol Pradalesek. Alderdi politikoek egindako balorazioaz gabiltzala, entzun gaur goizean Aizirratian esandakoak. Zenean, kanpaina oso polarizatuta egon zen, eta hor leku bat topatzea eta handitzea,
eskainuetan egotza, oso positiboa da, eta gure ustez, nire ikuspuntotik behintzat bi gauza dauz azpimarratzeko. Alde batetik berriro ere inkesten porrota, behintzat geure alderrikiko, eta beste aldetik, sorpasu hitzan nire ustez ere sorte txarra ematen diola, edozin talderik. Guretzat ez da importantea zein den urrengo lehendakariaren izena, baizik eta zer politikak eraman beharko ditugun urrengo 4 urteotan, ez? Izugarrizko emaitzak dira, 350.000 bototik gora, ia 1.000 bozka gehiago izan ditugu, lehen indarragera Gipuzkoan, lehen indarragera Araban, lortu ditugu oso emaitza honak zera guztian, Bizkaian ere, eta ustez gainera Euskal Herria Bilduren zabalera hori ikusi ere egin dala, iritsi gerala, Euskal Herria Bildurentzako ohikoak ez ziren leku horietara, eta iritsi gera, nolabait Euskal Herria Bildu inoiz bozkatu ez duten persona askora, Garrantzitsua izan da, noski, somar bezala, ordezkaritza ateratzea, oso gertu goratu gara ere bai, bigarren esartekutik Bizkaian, Alba Garziaren eserlekua zen. Eta, alde batetik, valorazio positibo hori egiten dugu ordezkaritza lortzeagatik, baina ere bai, irakurketa, noski kritikoa, azkenean gure espazio politikoa murriztu egin du bere ordezkaritza parlamentoan, eta, hori ez da berriona, baina, Nafarroako alderdiek Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeak hizpide izan dituzte parlamentuan. UPNeko Javier Espartzaren arabera, emaitzek ziklo aldaketa bat adierazten dute. Euskal Autonomia Erkidegoko gizarte aldatu dela iritzi du eta guztiok eta bereziki EAJ kezkatu behar gintuzkela. Horrek, haren ustez, gobernatzen jarraituko badu ere, EAJ galtzaile da eta EH Bildu aldiz irabazle. Bestalde, Nafarroan gaudela, ea zer iritzi duten Nafarroako herritarrek Euskal Autonomia Erkidegoko hauteskundeen inguruan. Entzun. Atzo Euskal Autonomia Erkidegoan hauteskundeak ospatu ziren eta Iruñera gerturatu gara emaitzen balorazioa eta iritzia iruindarrengan jakiteko. Interneten bidez segitu duen bai. Ikusi ez, baina bai egon nintza interneten bidez jarraitzen. Jarraitu dituen pixkat mugikorretik, baina ez egin nien kasu eskorik. Bai, gaurri irakurri dut zerbait. Ke ba, ezer, baina, algo me suena, ikusi ez, maitzaken dituen ikusi, baino, komunikatu ziaten pixkat. Nahiko positiboak, jarrera, igoera nabaria izan delako, eta, ez dut, oberako delako. Pixkat ikusi leike zelan, teknikoki nola ez den gutxi aldatuko, azkenean hori PNV eta PSOen artekoa ingo dute betiko dupla, baina bai ere ikusten da pixkat sozialki dagoela hor aldaketa kutsu bat, zelan EH Bildu lortu duen maitzekin, eta zelan PNV. Daramatzan atzaneko iruzpala hauteskundeetan, boto kopuru horiek galtzen. Hemendik 4 urtetara ikusiko doztagu aber zelan izango den egoera. Bilduk nahiko ongi atera zen, eta hor dago zalantzan ez. EH Bilduen gorakada, ederra dela guretzako, euskaldunentzako. Nei superondo iritzu zait EH gora indula. Nik uste soziala honetan bai pixka gautzak aldatu behar diala, eta igual jendea aldulean guztua gauza batekin, baina nik uste gauza asko aldatu behar diala. Beste partiduen laguntza izan behar dutelako, eta behintzat hor da dela jakin eta laguntza izan ez gero eskatzeko. Ez dakit esan, azken finean baita ere, orain dagoen gobernua, gobernu zentrala Espainian, baita ere dago sustatuta dagoen bezala. Eta baita ere hemen adibidez Nafarroko gobernua dagoen bezala. Eta orduan, hor atzetik handauden negoziazio horiek, guk pixkat herritarrok ez dakizkigunak, indar horre nire ustetan zerbaitetan eragina izango duela. Azkenean, Euskal Parlamentuko bozketan.
Uste dut baietz, Euskadin ikusten dut Bizkaian batez ere ezakite botante gehiago dituela, baina EH Bilduren gorakada hori ikusten dut. Hori ez dakit esaten, baina gauza ikusita, igual seguramente baietz. Ez dakit orain, txitea tokatzen zaigu, zaie, baina, azkenan denok elkarriken gaude. Gai aldatuz, Euskararen aldeko borrokan, non albistea, brebetaren proba guztiak Euskara hutsean izango dira aurten. Euskara gaiekin segiz, gaur hasi da Euskaldunon arrotze astea, Euskal Herrian Euskarazek antolatuta, ekimenaren nondik norakoak eman dizkigu Intza Gurrutxaga Euskal Herrian Euskarazeko kideak. Entzun. Kolektiboki Euskaldunok arrotzea eta Euskaren aldeko aldarri desberdinak kalera ateratzea, eta lehen garai batean egiten ziren Euskal Herrian euskarazetik egin izan ziren ezabaketa egunak edo ezabaketa asteak, eta oraingo honetan apur bat markoa zabaldu nahi izan dugu, eta ezabaketetatik haratago proposatzen ditugu euskaltzale bakoitzaren irudimenaren arabera egin daitezkela ezabaketak, kantu jirak, poteo musikatuak, performancen bat, ekintza simbolikoren bat, beraz, pixka bat kolektiboki arrotze hori da bilatzen duguna. Inigo Urkullu jarduneko lehendakaria Gernika-Lumoko hirigune osoa memoria demokratikorako leku izendatzeko ekitaldian izan da astelehen honetan, eta herriaren nortasun ikurri izan ziren diren eta izango diren balio demokratikoak eta printzipio etikoak nabarmendu ditu. Gernika basakeriaren eta gerraren izugarrikeriaren mundu mailako sinbola da. Gatazka betiko batean biztanleria zibila txikitzeko gizatasunik ezaren simboloa da. Gerra eta giza eskubideen urraketak protagonista tristeak diren mundu batean bizi gara gaur. Egin dezagun Gernika, oroimenaren hiriburu hau, bakearen simbolo. Gernikatik mundura. Hau da gure erronka eta konpromisoa. Omenaldi hau indar fasisten aurrean askatasunaren, demokraziaren eta justizia sozialaren alde bizitza eman zuten euskaldun eta euskotar guztiei ere luzatzen diegu. Agur eta ohore. Gernikako bombardaketatik Palestinako gatazkara, Palestinako genozidioa salatu eta Madrilek Israelekin erlazioa eteteko eskatu dute Iruñean. Milaka herritar atera dira berriro kalera Iruñean, Palestinako herriaren kontrako genozidioa gelditzeko eskatzera. 3.500 lagun baino gehiago elkartu ditu Jala Nafarroa plataformaren deialdiak Espainiako gobernu ordezkaritzaren arabera. Herrialde Katalanetako, Galiziako eta Espainiako hainbat herritan ere egin dituzte protestak, eta Espainiako gobernuari mintzatu zaizkio protesta horietan. Israelekin harreman diplomatiko eta komertzialak erabateten ditzala eskatzeko.
Europa plazatik abiatu da manifestazioa 12 aldera, Joaldunen talde bat buruan zela. Palestinako lurraldearen mapa handi bat eraman dute bertako zenbait herritarrek. Haietako emakume batek Palestinari elkartasuna bidali nahi izan dio. Hemen gaude gertatzen ari dena marra gorri guztiak gainditu duelako, pasada bat da gertatzen ari dena, eta hemendik esan behar dugu nahikoa dela, eta Palestinako herriari esan behar dugu haiekin gaudela, eta aurrera, eta eutsi gogor. Manifestazioaren pankartan joan dira Jala plataformako kideak eta haien atzetik zenbait ordezkari politiko. Besteak beste, Belpozu eta EH Bildukoa, Isabel Aranburu Gero Abaikoa eta Begoña Alfaro Zurekinekoa. Isa Egigurenek, Ola Arafatek eta Lidon Sorianok agiri bat irakurri dute euskaraz, arabieraz eta gaztelaniaz urrenez urren, eta horrekin bukatu da protesta. Beraz, Espainiako gobernuari Israelekin harremanak eteteko eskatu diote. Iruñatik Antxo gainera, Palestinari elkartasuna adierazteko jardunaldia egin dute bertan. Egun osoko egitaraua izan duen ekimena antolatu da larunbatean Antsoainen Palestinako herriari elkartasuna adierazteko eta genozidioa salatzeko. Antsoaingo hainbat eragilek herritarren zandako lankidetzari esker eta Antsoaingo udalari esker lortu da egun hau antolatzea. Salaketaren helburua areagotu eginda arratsaldeko 5 egin den manifestazioarekin. Ekitaldi batekin amaituz eta BDZ kolektiboak utzitako bandera erraldoia zabalduz. Herri palestinarraren sufrimenduarekiko elkartasunaren ikur gisa. Antsoaingo udalak ere lagundu nahi izan du ekimen honetan, materiala, lokalak eta udaletxeko langileen laguntza eskainiz. Goizean zehar dantzak, txikiendako informazio jarduerak eta ondoren 300 pertsona inguru bildu dira antolatutako herri bazkarian. Geroago antolatutako manifestazioak jende gehiago batu da, Antsoaingo kaletan zehar Palestinako herriaren aldeko aldarria zabaltzeko. Anasa da Antsoain Palestinarekin ekimenetik egunaren valorazioa egin du. Una jornada súper bonita, ha participado muchísima gente, la verdad que la gente muy contenta en todos los sentidos porque ha habido mucha educación, se han implicado mucho desde el colegio, el colegio Ezkaba de Antsoain, desde la PIMA, desde el grupo de gimnasia rítmica, nos han ayudado muchísimo. Ha habido una comida fantástica, se han juntado más de 300 personas. Jardunaldia dirua biltzeko balioko du. Diru hori Nafarroko suhiltzaile batzuek proiektu baten bidez, Gazako eta Zisjordaniako osasun larrialdiko beharrak asetzeko prestatutako ekimenerako erabiliko da. Honetaz gain, joan den astean Antsoaingo liburutegian genozidioaren aurkako irudien erakusketa egonda ikusgai. Anak Iruñerriko gainerako herriei mezua bidaltzen amaitu du. Por esta situación y yo creo que animamos a que muchos pueblos y barrios se animen a hacer este tipo de cuestiones porque la gente está totalmente implicada. 2 urte baino gehiago daramatza Poloniako espetxe batean Pablo Gonzálezek Ukrainako gerra kubritzen ari zela atxilotua izan eta gero igande honetan nabarni zen bertako eta Elantxobeko herritarrek elkartasun egun bat antolatu dute bere askatasun aldarrikatuz. Mobilizazioa, bertsoak, bazkaria, musika eta hitzaldiak izango dira. Gizon batek 3 urteko kartzela zigorra onartu du iazko ekainean 14 urteko mutil bati sexuraso bat egiteagatik ordizian. Gaur epaitu dute Gipuzkoako auzitegiko lehen atalean. Zigortuak ezingo du mutilarengana hurbildu edo harekin harremanetan jarri 7 urtean. Gainera, espetxetik ateratakoan 6 urte egingo ditu zaintzapean. 700 eta 20 euroko isuna ordaindu beharko du eta 5.000 euroko kalte ordaina eman beharko dio gazteari. Ekonomia gaietan, Gasteizko Europa Biltzar Jauregiak enplegugune foroaren edizio berri bat hartuko du maiatzaren 9an. 96 enpresa eta erakundek hartuko dute parte eta 712 enplegu aukera baino gehiago eskainiko dituzte. Gasteizko Europa Biltzar Jauregiak enplegugune foroaren edizio berri bat hartuko du maiatzaren 9an.
Arabako Foru Aldundiak, Gasteizko Udalak eta Euskal Herriko Unibertsitateak antolatutako ekimenak 86 enpresa eta erakunde bilduko ditu, 700 enplegu aukera baino gehiago eskainiz. Lanbideren laguntzarekin egindako jardunaldiak enplegua bilatzen ari direnen artean informazioa zabaltzea du helburu. Zentzu berean, etorkizuneko aukerak aztertzea edota edatze bidean dauden enpresen eskaintzak zabaltzeko asmoa badago ere. Euskal Herriko Unibertsitatearen Arabako kampusak bere konpromiso sendoa erakutsi nahi du beste behin bere ikasleen eta oro har gure lurraldeko gizartearen laneratze aukerekin. Izan ere, funtsezkoa iruditzen zaigu enpleguari eta laneratzeari lotutako ekimenak sustatzen jarraitzea. Enpresek euren estandak jarri ahal izango dituzte interesa duten pertsonei arreta emanez. Honekin batera, enplegu bilaketan laguntza emateko puntua ere egongo da 20 minutu saioak eskainiko dituena. Orientazio tailerrak eta kurrikuluma hobetzeko saioak eskainiko dira ere, eta hainbat enpresen presentzia izango duen mahai ingurua burutuko da, Araban dauden enplegu aukerei buruz hitz egiteko. Foroa publiko orokorrari irekita egongo da maiatzaren 9an, goizeko 9 eta erdietatik aurrera. Kiroletan, ze berri dugu Jon Hernandez? Kaixo, zer moduz, kirolari dagokionez futbola eta ligarekin hasi behar dugu. Izugarrizko garaipena lortu zuena Alavesek Atletico Madrilen aurka Mendizorrotxan 2-0. Lehen minutuak nahasiak izan ziren, eta nahasmen hori Alavesek baliatu zuen 15. minutuan gola sartzeko. Benabidesek jarri zuen bat edautzeko markagailuan, area kanpotik jortik eta ona eginez, eta Oblak atezaina gaindituta. Lehen zatiko luzapenean epaiak penalti adierazi zuen Alavesen alde, azpilikuetak baloia eskuarekin jo zuelako area barruan, baina azkenean erabakia aldatu zuen jokaldia bar sisteman ikusi ostean. Atsedenaldia eta gero Madrilgo taldea erasokorragoa zela iratu zen. Dena den, Alaves sendo ibili zen defentsako lanean eta ondo eutsi zien aurkariaren erasoko jokaldiei. Gainera, kontraerasoan min egiteko aukerak izan zituen Luis García Plazak zuzendatutako taldeak, baina azken pasean asmatzea falta izan zitzaion. Azken minutuan atzean sartuta eman zituen Alavesek, baina gehiegi sufritu gabe defentsako lan onari esker. Luzapenean Arabako taldeak bigarren gola sartu zuen, kontraerasoko jokaldi bikaina hobeto amaitu zuen Luis Riojak, gol ikusgarria eginez 2-0 markagailuan. Bestalde, Errealak ezin izan zuen garaipena lortu Getaferen aurka 1-1. Talde txuri-urdinak ondo ekin zion neurketari, eta gola sartu zuen 13. minutuan Barrenetxeak Sori atezaina gainditu zuen. Bekerren erdiraketa errematatu eta baloia aurkariaren atean sartuta. Lehen gola sartu ostean Realak kontragolpean izan zuen neurketa. Hala ere, 30. minutuan Madrilgo taldeak lehia berdindu zuen Oskarren golari esker. Holan bukatu zen norgehiagoka, bana eta Erreala 6. postura eusten du Betis eta Valentziaren aurkako lehian. Atletikek berdinketa lortu zuen Granadaren aurka Samamesen, ostiralan jokatutako partidan. Guruzeta zurigorrien gola egin zuen, baina Iñaki Williams bere atean sartu zuen gola hasi bezain laster, zoritxarreko jokaldi batean. Azkenik Osasuna porrota bat jaso zuen Madrilen, Rayo Vallecanoren aurka. Aurretik jarri zen markagailuan Moi Gomezen golari esker, baina bigarren zatian Txabarrik eta Isi Palazonek buelta eman zuen markagailuari. Bigarren mailan Eibarrek mendean hartu zuen Alkorkon, 2-0 Ipuruan, eta lehen mailara zuzenean igotzeko postuan segitzen du. Armagilen golak Bautistak eta Korpasek sartu zituzten. Alkorkonek bat gutxiagorekin jokatu zuen bigarren zatian, eta garaipen honi esker Eibarrek bigarren tokian jarraitzen du Hypermotion ligako sailkapenean. Amorebietak berriz Lezaman galdu zuen Valladoliden aurka larun batean. Garreta ikusi zuen txartel gorria baldintzatu zuen partidua. Azkenean, Zornotxakoak 3 galdu zuten eta jaitsiera postuetan jarraitzen dute. Asteburuko berri garrantzitsuenetariko bat tenizan eman da gure Garbine Muguruzaren iragarpenarekin. 2023tik ez zuen jokatzen, baina larun bat honetan bere kirol ibilbidea amaitutzat eman du. Caracasoko tenislariak
WTA-ko 10 titulo bereganatu ditu bere kirol ibilbidean. Besteak beste, 2016ko Roland Garros, Serena Williams hartu zuen mendean, 2017ko Wimbledon, Venus Williams irabazi zion, eta 2021ko WTA-ko finaleko garaikurra. Halaber, munduko tenislari onena izendatu zuten 2017an, munduko sailkapeneko lehen tokia eskuratu eta gero. Eta bukatzeko pilota, buruz-buruko txapelketa jokatzen ari da finala urdeneko ligazka hain zuzen ere. Lasok altuna jipoitu zuen lehen jardunaldia itxi zuen partidan, 7 eta 22 Bilbon jokatutakoa. Gainera, Zabalaren garaipenak finalerdietarako txartela eman zion Iñaki Artolari. Erriozarra, 11 eta 22, gailendu zitzaion Joseba Eskurdiari Labriten jokatutako partidan, eta Nafarra, ia aukerarik gabe geratu zen azken jardunaldiari begira. Iñaki Artolak 2 partidatik 2 irabazi zituen buruz-buruko txapelketako finala ordenetako ligazkan. Bigarren jardunaldian 8 eta 22 irabazi zion Aitor Elordiri erakustaldia emanda. Kultura gaietara egingo dugu orain salto. Fermin Muguruza gertokietara itzuliko da kontzertu handi batekin. Abenduaren 20an izango da zehazki Bilbo Arenan eta 8.000 lagunek elkartzea da asmoa. Se lo quiero dedicar a un compañero que también está siendo víctima de un ataque que se llama Fermin Muguruza. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. ¡Viva tú! Para nuestro único periódico en euskera y para su director, Marcelo también, que está aquí con nosotros. Nola zaten da Brak euskaraz, Wengi Brakiz betza, Brakiz betza. Iruñako Duguna dantza taldearekin bildu da 11 telebista, ikusi. Mila 1959 urtean erabaki zuen Iruñeko udalak dantza talde propio bat sortzea, hiriko hainbat jaiekitalditan parte hartu ahal izateko. Horrela, San Saturnino eguna Duguna Iruñeko dantzariak udal dantza taldearen lehen hitzordu publikoa bihurtu zen. Bere sorreraren 75. urteurrena dela eta Kondestable Jauregiak adiski dantzan erakusketa hartu du. Erakusketa honek taldearen historioa aztertzen du eta 10.000 dantzari baino gehiago igaro dira sortu zirenetik gaur arte. Aritz Ibañez Duguna taldeko zuzendaria eta dantzaria da eta erakusketara bertaratu gara haien historioak gertutik ezagutzeko. Urteurrena joan den azaroan bete zuten arren, urte osoko egitaraua prestatu dute. Honen harira, Koloreaga Euskal Herriko festagileak koloreztatzeko liburuskaren 02 bertsioak kaleratu dute. 14 urte pasa dira lehenengo bertsioak kaleratu zutenetik eta liburuak hainbat aldaketa izan ditu. Berean, 14 urte hauetan ere dantzaren alorrean gertatu dira hainbat aldaketa eta horietako batzuk edo esanen nuke garrantzitsuenak generoarekin zerikusia dutenak, ez? Lehen gizonezkoek bakarrik egiten zituzten dantza horietako batzuk gaur egun genero bereizketarik gabe egiten dira eta gainera dantza errepertorio berriak ere sortu dira, tradiziozko bokazioa duten dantzak eta iruditzen zitzaidan edo zitzaigun interesgarria zela hori, ez? Azkenean askotan eta jadanik 24 urte daramatzagu 21. mendean, baina askotan dantzatzen dugu oraindik ere 20. mendeko ereduko dantzak, ez? Asisko Urmen eta Marrazkilariak parte hartu du liburuska honetan berriro ere.
Euskal Herriko dantza ezberdinak aipatzearren, Aritzek batzuk aipatu dizkigu. Iruñetik hasita agertzen dira Iruñeko tradizio ezberdinak, etxetik hastearren gure azken urtetan sortu ditugun dantza propio horietatik batzuk, esate baterako San Fermin aldapakoaren ezpata dantza edo San Ferminetako trokeo dantzak, baina Iruñeko beste tradizio batzuk ere, Iruñkokoa esate baterako azken urte hauetan egin den libertimendua Iruñan, edo San Lorenzoko dantzantena, hori, 1987an okerez banai sortu zuten, eta hasieran gizonezkoek bakarrik dantzatzen zuten, eta orain genero bereizketarik gabe egiten dute, edo Iruña taldekoen animalien dantzak sartu ditugu. Nafarroako beste batzuk ere, Otsagabikoak, Tuterako Alde Zaharreko palotea doa, hori ere errepertorio berri bat. Adiskidantzan titulua duen erakusketa 3 astez Kondestable jauregian ikusgai egon da. Erakusketa 4 ataletan eta 2 espazio bereizitan egituratzen da. Sarreran, lehen partea da gaur egun jendeak duguna kaleetan ikusterakoan ze ezagutzen alduen gaur egun, ez? Esate baterako nola Iruñeko hiri gorpuztuaren parte den, eta beraz, dantza horiek nola sortu genituen, hor ere lehen parte horretan agertzen dugu, eta badira erabiltzen ditugun jantziak, maniki batzuen bitartez, eta gero ikusentzunezko txiki bat ere egin dugu, taldeko belaunaldi ezberdinetako jendeak elkarrizketatuz. Pixka bat paneletan modu hotzagoan kontatzen dugun hori konta dezaten haien esperientziatik, ez? Eta izan dadin kontakizun pixka beroago bat edo gertukoago bat. Eta gero behin patiora sartuta, horko lehen pareta horretan jarri dugu pixka bat aurrekariak, lehen aipatzen nuen nola udalak sortu zuen 1999 urtean gure dantza taldea, baina 16. mendetik badira testigantzak Iruñan dantzatzen zela esate baterako San Ferminetako profesioan. Batzuk ziren Iruñeko taldeak, beste batzuk kanpotik etorritakoak, tradizio hori luzea eta aberatsa izan da, baina 19. mendean nioen bezala gerra kontu eta modaldaketa kontu eta hola eten zen tradizio hori. Eta 20. mendearen erditsuan Iruñeko udalak erabaki zuen tradizio horri jarraikiz, dantza talde propioa sortzea. Erakusketaz gain, hainbat jarduera antolatu dira duguna eta dantzak ordezkatzen duena iruindarrei hurbiltzeko. Urte hurrena azken momentura arte esprimitu nahi izan dute eta gauza bereziak prestatu dituzte. Aritzek aurreratu digunez, taldearen historia laburbiltzen duen liburu bat kaleratu nahi dute. Beraz, Aritz taldean egon den urte horiek bereziak eta paregabeak izan direla gogoratu du. Eta beraz, argi geratu zaigu duguna dantza taldea bakarra dagoela. Nik urte asko daramatzat taldean, 30 urte dantzan, txikien taldean sartu nintzen, eta gero zuzendari bezala 22, beraz, ez dakiz esan. Niretako da nire bizitzaren parte handi bat. Kriston lana egin dugu, kosta zaigu eta pasaitugu gure penak eta gure izerdiak, baina azkenean merezi izan du eta hori da niri geratzen zaidan hauko zaporea. San Telmo Museoak Euskal Artearen aretoa berritu du 100 urte modernoa eta edo garaikidea. Peio Agirre da komisarioa eta iraupen luzeko aldi baterako erakusketa gisa planteatzen da. Orain aurkezten den erakusketa museoak 80ko hamarkadako muga gainitu du. Hala, sorkuntza garaikideari lekua egin zaio eta bere aretotan Euskal Artearen panoraman une honetan lantzen ari diren artisten piezak ikus daitezke. San Telmo Museoak Euskal Artearen aretoa berritu du 100 urte modernoa eta edo garaikidea. Peio Agirre da komisarioa eta iraupen luzeko aldi baterako erakusketa gisa planteatu dute. Honekin amaitutzat ematen da museoko arte aretoen berrikuntza. Erakusketa honetan berrikuntza bat egin dugu San Telmo Museoan eta hau Euskal Artearen aretoa izan da azkeneko 14 urteetan. Eta erakusketa honetan arte garaikidea sartu izan dugu. Lehenengo erakusketan apur bat 80 hamarkadan geratzen zen eta berritzea nolabait beharrezkoa zen. Orokorrean
euskal artean izan diren belaunaldiak eta mugimenduak aurkezten dira erakusketa honetan. Azkeneko urtean, hau da 20 hamarkadetatik hasita, gaur egunera arte ezta. Orduan, erakusketan medio desberdinak daude, dago pintura, eskultura, grabatua, marrazketa, bideoa, eta medio guzti hauek elkarrizketa batean daude, eta baita ere belaunaldi desberdinetako artisten artean elkarrizketak daude. Adibidez, hemen atzekaldean ikusten ditugun bi artisten artean dago elkarrizketa bat. Artista belaunaldi berdinekoak dira, baina bi tankerako margoak dira, bi paisai. Adibidez, ezkerrean Jose Grazenea, Hondarribiko pintorearen Pasaia portuaren margo hau da retratu edo paisai industriala, baina tankera edo ikutu kubista batekin. Eta oso tratamendu antzerakoa du Gonzalo Txillidaren beste marrazketa hau, Segovia hiriarena, baina kolore aldetik oso desberdinak, baina tratamendu aldetik formalki oso tankerakoak, oso antzerakoak. Bien artean holako konexioa azpimarratu izan nahi dut. Erakusketa barrena jarraituz, oso garrantzitsua da baita ere eta beharrezkoa zen, apur bat euskal artearen pizkundea, arte modernoaren pizkundeari buruz, zenbait artista edo gaur inguruko euskal arteari buruz, oso garrantzitsua izan ziren artistak erakustea ezta. Hemen gure atzekaldean ikusten dugun bezala, badaude Jorge Oteiza, Nestor Bazterretxea, Jose Antonio Ziztiaga eta Zumetaren artelanak. Eta baita ere erakusketan zehar beste belaunaldi berdineko artistak daude. Euskal artean oso ezagunak direnak, Eduardo Txillida, Amable Arias, Remigio Mendiburu eta Rafael Ruiz Balerdi. Erakusketa aretoaren erdikaldea edo zentroa dira artista hauek eta belaunaldi hauek. Baita ere, erakusketan zehar emakumearen presentzia edo emakume sortzaileen presentzia garrantzitsua da eta baita ere saiatu naiz feminismo diskurtsoak eta emakumeen artelanak erakustea eta adibidez nire atzekaldean dauden 3 artistak oso garrantzitsua dira. Adibidez Marta Cardenasen autorretratu politau, bere estudioan, baina burugabe, zentzu oso politiko eta konkretua duen artelan bat, baina baita ere oso garrantzitsua izan diren beste artista batzuk, Esther Ferrerren adibidez, edo Rosa Valverderen Kutsatxo txikia. Denok badakigu Euskal artean eskulturak izan duen pixua, Oteizatik hasita, eta tradizio hura gaur egungo belaunalditan eta oso nabarmena da ezta. Badaude eskultore oparoak, badaude eskultore erakusketan zehar, zenbait eskultore, baina azpimarratu nahiko nuke June Cresporen lan hau, momentu honetan Guggenheim Museoan duen erakusketa handi bat du eta artista honen eskultura hau izan da nahiko inkorporazio berri bat San Telmoko funtsetara eta interesatzen zait hau azpimarratzea, eskultura hau, June Cresporen eskultura hau.
Heldu gara amaierara, hoexek izan dira momentuz jaso ditugun albisteak, edonola ere badakizue informazio gehiagorako sartu 11.eus atarian edo kuskusatu gure sare sozialak. Ongi izan.